Goizeko ordu bata eta 17 minutu, Peio Etxeberriak eta Zabaletak jokatuko dute binakako San Fermin torneo nagusiko finala gogoratuko dugu 22 eta 9 irabazi dietela Altuna eta Martijari, gaurkoa zen B multzoko norgehiagoka erabakigarria eta Etxeberriak eta Zabaletak irabazi dute, gogoratuko dugu Altunak eta Martijak atzo ere jokatu zutela, kasu honetan Larrazabal eta Albisuri irabaztearen ondorioz gaurko norgehiagoka klasikoa izan da, erabakigarria eta garaipena Nafarroako bikotearentzat izan da. Partida hasieratik erakutsi dute nagusitasuna, 12 eta 4 iritsi dira lehenengo etenaldira eta Jose Javier Zabaletak hori eman beharra. Pilotaka da bakoitza bikain sartu zaio eskuan edozein distantziatatik eta Julen Martija une oro zazpitik atzera eduki du. Altunak ere abagune oso gutxi izan ditu sartzeko eta Peio aurrean zorrotz eta inteligentziaz batez ere jokatzen ikusi du Jose Javier Zabaletaren nagusitasuna, oroar txapelketan ez, jokatu dituen norgehiagoketan apartekoa izan da. Aurrekoan ere Larrazabal eta Albisuren aurka jokatutako partida hartan ere ikeragarria izan zen nagusitasuna. Atzean benetan frontisa bikain bilatzen ari da, horrek gainera pilotari ematen dion abiadurarekin aurkariari erreboteko zuloan iaia sartzen dio pilota eta hortik ateratzea oso zaila da. Aterako duzu behar bada, baina ondoren beste abagune bat izango du eta denbora guztian hortik aritzea ez da erraza. Jokinek berak ere tanto ikusgarri batzuk egin dituela orokorrean, Ormabikoaren bidez, eta tanto eder batzuk egin ditu, baina ez da bere arratsa izan, ez du esan dugu abagunerik txikiena ere ez du eduki gaur Jokin Altunak, oso baldintza zailetan ibili dira, eta aipatu dugu moduan, hori guztia Jose Javier Zabaletaren emanari eta joaren ondorioz esaten genuen. Peio Etxeberria eta Zabaleta txapelketa honetan favoritoen artean sartzeko bikotea zela, inolako zalantzari gabe, eta alaxe izan da, finalean dira, merezimendu osoz, bi partidetan aurkariak baino gehiago izan baitira oroar, eta batez ere gaur, ezta, pentsa ze bikote zuten aurrean, Altuna Martija, bikote sendoa gutxi galtzen duena, behar bada kolpez ez duena gutxiko, baina atzean Julenek 4. kuadroan hartzen duenean bikain astintzen du eta errebotean askotan edo inguruan askotan sartzen du, eta aurrean Jokin Altunaren inguruan zer esan, ez? Aukerarik txikiena duenean ere tantoa bukatzeko erraztasun ikeragarria duene aurrelaria, eta horregatik meritu handiko garaipena gaurkoan nagusitasunez Peio Etxeberriak eta Zabaletak lortu dutena goitik behera nagusi izan baitira. Gogoratuko dugu eraz, une honetan finala Peio Etxeberria, Lasok eta Iztuetak Peio Etxeberria eta Zabaletaren aurka jokatuko dutela, hori aste artean izango da, eta noski finaletan egin ohi dugun moduan, kasu honetan gero, jala goizeko ordu bat baita, gero izango duzue partida horren atarikoa eta xehetasunak nondik nora joan daiteken, izan ere final irekia bezain zirraragarria espero baita. Gogoratu beraz, Etxeberriak eta Zabaletako 22, Altunak eta Martijak 9 Iruñean.